Euskal langile publikoak, mehatxuak eta inposaketak sufritzen ari dira. Alde batetik, Madriletik ukatu egiten gaituzte Euskal Herrian gure erabakiak hartu ahal izatea. Eta bestetik, PNV eta berak agintzen duen erakundeak zerbitzu publikoak ahultzen ari dira. Madrileko murrizketekin bat egiten dute. Publikoki bestela esaten badute ere, osasun eta zerbitzu publikoak pribatizatzen ari dira eta ahultzen ari dira. Eta bestetik, negoziaketa kolektiboa ukatu egiten dute langileen lan baldintzak okertuz. Laben argi dugu publikoa indartu behar dela. Privatizaziorik ezin dugun hartu eta publifikazioak bultzatu behar ditugu. Zaintza publikoa izan behar dela argi dugu, eta horrekin batera, osasungintza publiko ere indartu behar dela defendatzen dugu. Enplegua publikoa sortu eta egonkortu egin behar da. Gazte berritze planak edo errelebo kontratua moduko neurriak aplikatu behar dira. Horrekin batera, lan baldintzak duindu egin behar dira, lanaldi partziala moduko neurriak ezabatuz. Birjartze tasarekin ere ez dugu egiten eta uste dugu bertan beretsi behar da. Bestalde batetik ere, erosalmena bermatu behar dela uste dugu. Azken urteotan jasandako murrizketari aurre egiteko, 10% soldataren igoera eskatzen dugu azteko. Eta horrekin batera, baita zorraren aitorpena ere. Administrazioa ere euskalduntzea beharrezkoa dela uste dugu, eta langileok euskaraz lan egiteko eskubidea bermatzea. Azkenik uste dugu ere politika feministak bultzatu eta adostu behar ditugu. Guzti honi bultzatu emateko, eremu publikoko sindikatuak bi greba egun ditu ditugu. Urriaren 25ean eta abenduaren 29ean. Horrekin batera, labetik, azaroaren 30ean eta beste aldarrikapenekin batera, zerbitzu publikoak indartzeren defendatzen duen greba feministarekin ere bat egiten dugu. Labetik, eskatzen dizuegu, 3 greba egun horrekin bat egiteko, gure zerbitzu publikoa defendatzeko eta gure lan baldintzak defendatzeko ere.